Ikusiko dugu zelan egiten dan, 37. orrialdeko 3. ariketa. Ariketan, A atalean esaten digu. Kalkulatu, 0,182 kilogramoko masa duen urrezko zilindro baten dentsitatea. Eta horretarako ematen dizkigu, dimentsioaren datuak. Hau da, erradioak zentimetro bat neurtzen duela eta altuerak 3 zentimetro. Orduan, dentsitatea kalkulatzeko, formula orokorra gogoratuz, masa eta volumena beharko dugu. Masa eman egiten digute, baina volumena kalkulatu beharko dugu. Kasu honetan daukagun gorputz geometrikoa da zilindro bat. Eta zilindroaren volumena kalkulatzeko formula orokorra da emeko hau. Pi zenbakia bider zilindroaren erradioa berbi bider bere altuera. Orduan, zilindroaren erradioa eta altueraren arabera, volumenaren emaitza desberdinak lortuko ditugu. Kasu honetan, erradioa zentimetro bat eta altuera 3 zentimetro. Orduan, kalkulagailuan biderketa hau eginez, lortuko dugun emaitza izango da 9,42 zentimetro kubiko. Eta dentsitatearen formulan ordezkatuz, lortzen dugun emaitza honakoa da. Orain, B atalean. B atalean esaten digu. Beiraren dentsitatea 2500 kilogramo metro kubikokoa dela, eta hori jakinda ze masa izango duen 0,2 zentimetro kubikoko beira zati batek. Bai, guk dakiguna da, dentsitatearen datu honekin, beirasko zilindro horrek duen dentsitatea, kasu honetan esaten digu, beirazkoa bada, metro kubiko bakoitzak 2500 kilo izango dituela. Eta galdetzen dit, orduan 0,2 zentimetro kubiko badaukat, zen masa izango dut, zenbat beira izango dut, zenbat masa, zenbat gramo, zenbat kilo izango ditut. Bai, orduan, zer egin beharko dugu? Konturatzen bagara, volumena zentimetro kubikotan ematen digute. Eta dentsitatea aldiz metro kubiko agertzen da hemen. Orduan, lehenengo egin behar duguna da, zentimetro kubikotik metro kubikora pasatu adibidez, biak metro kubikoetan izateko. Posible da ere, dentsitatearen balio hau zentimetro kubikoetara pasatzea, eta horrela biak zentimetro kubikoetan izango genituen. Baina, hobeto da, kasu honetan arinago egiteko, volumena pasatzea metro kubikotara. Bai, orduan biurketa faktoreak eginez, hau da lortzen dugun emaitza. Volumena metro kubikotan jarrita. Eta orain, dentsitatearen formulan, baina kasu honetan masa kalkulatuko dugunez, dentsitatea bider volumena egin beharko dugu, 2500 kilogramo metro kubiko bider guk lortu dugun volumen hori, metro kubikoetara pasatuta. Bai? Beraz, lortzen dugun emaitza, hemen kontuz, hemen masa jarri beharko luke, M bat, lortzen dugun emaitza da 0,0005 kilogramotakoa.